Bueno, Ana Urrutia, euskeraz egingo dugula elkarrizketa hau eta eskertzen dizut. Bale, eskerrik asko. Izan ere, zein da zure harremana euskararekin? Nire harremana, euskaragaz, ba... Orain dela 20 urte, ez nekien ia ezebez. Bakarrik, bueno, ikastetxean euskara ikasi nun, baina ikasgai moduan, orduan oso gutxi. Eta gero hemen Euskal Telebistan ba euskara aurkitu nun eta bereziki Andoni Aizpuru aurkitu nun eta orduan bapatean euskara nire bizitzan sartu zen. Eta printzipioz urduri nengoen eta ez dakit. Pizka bat bueno, normala da, ez? Bai. Nire nibela oso bajoa zen eta orduan pizka bat arraroa niretzako, nire bizitzan bapatean euskara. Eta orain, superpozik nau, ba, euskaldun berria naiz eta ia dana ulertzen dut. ETB bat eta Euskadi Irratian ba, nire, bueno, nire medioak bebai dira eta bueno, arro nago. Bai. Arro egoteko moduko bai. Kontua da. Bai. Andoni Aizpuru aipatu duzu, bai. Andoni Aizpuru euskaldun peto-petoa bai, da, zure aldamenean bai. Lan egiten du, Euraldia TV baten egiten du, eta bai. Suposatzen dut hor lanean aldamenean edukitzeak ba, horrek laguntzen duela, ez? Bai, euskara asko. Praktikatzeko. Nire maizu izan da, bai, asko. Bueno, denok dakigu zer egiten duen Ana Urrutiak, bai. Baina nor da Ana Urrutia? Ba, Ana Urrutia da emakumea, surflaria, lagun ona, bai, amatxu ona be bai, eta, bueno, ez dakit nola esaten da euskaraz, baina zer librea, nola esaten da zer? Izaki librea. Izaki librea naiz, bai, izaki librea naiz. Sentitzen dut, bai. Ze ondo. Bai. Bueno, aurten, ez dakit egin duen edo egingo duen, 20 urte, bai, telebistan zaudela. Bai, 20 urte, justo, momentu honetan, 20 garren, nire kurtso honetan, bai. Eta beti eguraldia aurkezten? Bai, beti eguraldia aurkezten. Beste programa bat aurkizten dut, baina, bueno, eguraldia beti mantentzen ari naiz, eta niretzako oso importantea izan da, eguraldia mantentzea. Igual beste programan, ez dakite surfako programa, edo Convivir con el Riesgo, edo Planeta Azul, serie desberdinak, edo Implicada, edo... Baina eguraldia beti aurkezten niretzako oso importantea izan da, ba, ez dakit nola esan, baina nire pertsonaia mantentzeko. Bai. Nola iritsi zitzaizun eguraldia aurkezteko aukera hori? Alegia, nola iritsi zen Ana Urrutia, bai. Ana Urrutia izatera? Ba, bueno, unibertsitatean nengoen doktora egiten, ba, hori, andereinoa izateko, eta bat batean ba, lagun batek esan zidan, ba, kastina zegoela, eta Iurretan, eta ba, Euskal Telebistan, eta ba, eguraldiaren aurkezlea bilatzen ari zirela, eta bueno, a ber, ba, probatu, ba, zu segurazki ba, oso ondo egingo duzu, eta ba, probatu, eta telebista, jo, ba, telebistan, bai, ba, ez dakit, eta holan, kastina egin nun, eta holan. Ze, hasieran, telebista, etzan zure helburuetako bat, ez? Alegia, zuk egintzen duen kasetaritza, baina irakaslea izateko? Bai, asko gustatzen zait jendeekin egotea eta niretzako, bueno, leioan egon nintzen ba klase emoten eta esperientzia superpolita zen eta gustora nengoen. Baina bat batean trena pasatzen da, hartu behar da. Eta hartu nun. Eta holan, gainean hasieran ba bueno, ni ez naiz meteorologa. Baina, bueno, surflaria naiz eta orduan, bueno... Kontrolatzen duzu. Bai, apurtxe bat, igual, hasieratik ba, borraskak eta antizikloia eta atmosferaren mugimenduak, ba, bueno, apurtxe bat eta onduan, bueno, ondo moldatzen dintzen, bai.
irakaslea, aipatu oso, nik badakit leioan egon zarela, bai. Ez neri eman diozulako, baina nire lagun askori bai, irakasgaia eman diozulako, eta oso gertua zarela, esan diate gainera. Bueno, gustara ben, eta ez dakit, zer egingo dudan etorkizunean, baina asko gustatzen zait jendea. Jendearekin berdarekin. Kontakt harremanak, bai, asko gustatzen zait. Orduan, kamara aurretik, adibidez, platoan, ia egunero, ikusten, normalean guk ikusten dugu zulo beltza, ezta? Kamaran, zulo beltza. Eta, zulo beltz bati begiratzen diogula, hori da. Ez? Baina, askotan, nik jendea etxean imaginatzen dut. Bai? Askotan. Bere begia, bere aurrutegia, oza, kontakto zuzena eukitzeko. Bai, oso importantea da niretzako. Ez que bestela platoa super, da oso hotza. Oso hotza da. Eta orduan, igual, kamaran, hori, jendea imaginatzen dut, ba, bere etxean, sofan, bai. Kastin baten bitartez, bai. Eta nola gogoratzen dituzu lehendabiziko momentu horiek? Kastinen? Kastina aparte, ja lanean hasten zarela. Lehenengo eguraldia. Lehenengo eguraldian. Bai, oso urduri. Ba. Eta gainera, etzan alako gaur egungo pantaila erraldoirik egongo, ez? Ez, kroma batean, oso urduri, eta gainean, ez dakite, lehenengo eguraldia adibidez, ba, oiuka egin nun, ordu nirengoen eta orduan, igual bizi egi egon nintzen. Bai. Gero ja, bueno, gero eta gehiago, ezakit nola esan, gero eta lasaiagoa, baina hasieran beti hori urduri eta gainean ba, presio handiekin, ia publikoa normalean, ba, beti pentsatzen duzu, aber nolakoa den publikoa edo oso kritikoa igual izango da publikoa. Eta, baina bueno, hori hasieran bakarrik, gero ja, ondo, disfrutatu. Eta hasiera horretan, nik suposatzen dut, etzenola pentsatuko 20 urtera horregongo zinari. Ez. Baina, bueno, bizitza normalean, nire leloa da carpe diem, orduan, bueno, zer egingo duzu bihar, ez dakit. Ez dakit, baina egunean nahi dozuna egitea ondo dago, ez? Bai, hori bai. Pero bueno, baina bebai, nabaritzen dut, ba, nire etapaia bukatzen ari da. Bai? Bai. Hori ja, ezak, intuizioa, nola esaten da, intuizion, euskaraz? Bai, intuizio? Intuizioa, ba, badekot da, como, bueno, ja, etapa finalan da, nago, ja, bai. Baina zergatik somatzen duzu hori? Ba, nire gorputza eta nire burua dau, ja, beste gauza bilatzen, bai. Eta nik esango nuke, badakidala zer dan gauza hori, ez? Surfa. Ba, surfa, eta yoga beba, formazioa egiten ari naz, eta... Takin, da momentu enten, ja, beste mundua bilatzen, bai. Surfa, murgildu gaitezen surfean, zure kirolik kutunena da. Bai. Nola hasi zinan surfean? Ba, txikitatik bakion, bueno, ni... Etxean txikiena naiz, eta bost neba dauka. Eta orduan... Dana mutilak, ni neska bakarra, deno surflariak, eta orduan, bueno, boa ni bebai. Ni bide berdina, beti jarraitzen, eta gainean... Eta ni bebai, emakumea naiz, baina ni bebai, eta beti. Eta orduan, ba, bueno, orain, zakete, 10 urtekin, 11 urtekin ja surfa egiten hasi nintzen, eta gaur arte. Baina, zu, ez zara beti bakion bizi izan, ez? Ez. Zu zinen Bilbokoa, eta bakio zan udatokia, ez? Hori da. Eta ja orain dela 12 urte ja bakion urte osoan. Baina beti hori, itxasoan niretzako da dana. Arrazoia da, itxasoan niretzako. Eta lanera etorri aurretik askotan sartzen zara uretara. Olatu baldin badaba beti baino bate ondartzen eta gero lanera. Da, salitre da nire droga, eta orduan behar dut hori salitre. Bai, itxasoa da sanador total, eta orduan behar dut egunero bere energia sentitzea eta bai.
nebak surfean aritu zirelako, bai. Bueno, arrazoietako bat izan daiteke, bai. Ez? Baina orain esan duzunaren arira, emakumea izateagatik gehiago demostratu behar izan duzu? Ez bakarrik surfean, bizitzan? Ba, garai hartan adibidez, bai. Oso, ez dakite, ondartxan igual bi hiru emakumea bakarrik ziren, eta orduan, ba, garai gogorra zen niretzako. Eta gero, konpetizioan bebai oso gogorra zen. Ba, emakumeak adibidez, konpetizioetan beti, bueno, gure txanda beti izan zen, ba, zakit nola esan, baina igual txapelketan emakumeak surfa munduan bai, azkeneko, baster batean, beti momentu igual itsasbera eta olatu txarrekin, venga, orain emakumeak uretara, eta ez dakit nola, urte txarrak pasatu nintzen, eta gainean Europako txapelketa irabazi nun, adibidez, junior bezala, 16 urtekin, eta momentu hartan, ez dakit nola esan, baina da hito zen, osea, da, zen, osea, lehenengo aldiz, emakume gainean euskalduna, euskal selekzioekin irabazlea, osea, txapelduna, eta, bueno, edabideetan ez zen agertu ez ebez. Bakarrik gogoratzen dut marka egunkarian bi lerro agertu ziren. Ana Urrutia, kanpeona de Europa de Sur, eta bi lerro bakarrik. Bakarrik. Eta gero abuztuan zen, eta gero irailan egin egunkaria, kasetari batek deitu zidan, oie, ke, enteratu gara, zutxa, Europako txapelketa zara, jo, bai, bueno, elkarrizketa bat egingo dugu, eta bueno, eta horri erdi atera ziren, eta bueno, zerbait. Gaur egungo surflari emakumeek, bai. Zuk bezalako surflariek egindako lana eskertuko dute, bai, zalantzarik bai. Gabe, ez? Bai. Jauzi handia dago? Bai. Pionera naiz. Da, poco. Da gainean adinekin, ba, barro nao, ba, bueno, ja 46 urte dauka eta ja como ez dakit nola esan, baina trajektoria guztia ikusi duzu eta orain hondartzetan igual ez dakit hondartzeta desberdinetan eta beti ba neskak ikusten eta emakumeak eta promesak eta beti sentitzen dut hori bidea, ba, nik beste batzuekin ba alderatuta bai egin dozula. Hori da. Eta orduan bai, barro nao eta zer ematen dizu surfak dena? Bai, ez da kirola. Hori beti, surflariak beti izaten du, ez da kirola. Da hori, bizimodua da. Eta horregaitik, karo, ni adinekin pentsatzen dut, bueno, nik adibidez, nire helburua zer da? Ba, surfeatzea, ez da, 60 urtekin, adibidez. Mm-hmm. Karo, hemen Euskal Herrian, ezinezkoa da, zergatik. Hotzagatik. Ba, hotzagatik. Bai, eh? Ura, bai, udaberrian edo udan, bueno, 18-19 graduekin, ba, ondo. Baina gero, neguan adibidez, ura 12 graduekin, ja, gorputza ez da berdina, normala da, ja, lesioa edo, nola esaten da, huesos? Ezurrak. Ezurrak. Eta hori nabaritzen da, eta orduan, nire helburua da beste leku batera, igual, ba, bizitzera joatea, ba, ura epelegaz, no? Kau, ura eta giroa, Euskal Herria oso esea eta hotza da, askotan. Bai, hori da. Tarduan, bueno, horregaitik pentsatzen dut, bueno, surfa ez da nire kirola, surfa da nire bizitza, ba. Eta familian partekatzen duzuen. Eta familian, bai. Nire senarra berdina da eta surflaria da, eta tarduan, bueno, sintonia daukagu. Nire alabak saskibaloia jolasten dute eta baina surfa bai egiten dute, baina bueno, nire alabak adibidez ja nagusiena deko 24 urte eta bestea 17. Eta super berak oso naturala ikusten dute, ba bueno, bere gurasoak, bueno, orain ja beste igual beste leku batera ba joango dire bizitzera surfagatik. Eta oso naturala ikusten dute berak. Eta zeintzuk lirateke toki kutun horiek surfeatzeko beroarekin, uran, bero dagoela, ze toki imaginatzen duzu zure buruan? Ba, edo leku batetik bestera? Leku batetik bestera zailagoa da, uh-huh. Tarduan igual ez dakit, baina
Niretzako adibidez, leku politena bizitzeko eta lasaia da Zentro Amerika. Uh-huh. Bai. Leku desberdinetan egon gara, urtero bi bidai egiten dugu surf trip edo surfari bat egiten dugu. Uh-huh. Eta, bueno, ikusten duzu aber lekua, aber nola da bizitza leku hartan, aber nola da ba hori igual garestia da edo merkea, nola da etxea, nola... Eta orduan, bueno, ja... Ez dakit, ondino ez dakigu, baina, bueno, ja... Baina gertu ikusten duzu. Gertu ikusten duzu. Ana, imaginatzen dut, hor zu surflari gaztea zinala, bai. Telebistan hasi zinala, bai. Asko kondartzan, eta seguro asko gaur egun ere bai, askok galdetuko dizute. Ana, ze eguraldi egingo du bihar edo, ze itsasoa daukagu, ez? Bai, asko. Eta horrek, ez dut esango naskatu, baina gogaitu gozaitu horrek, ez? Bueno. Ez dakit, pazientzia handia daukat, pazientzia asko, bai. Eta orduan, normalean jendeak kaletik edo, ez dakit, taberna batean edo uh-huh. denda batean, beti normalean jendea dau galdetzen respetoarekin eta lasaia ondo. Eta ondo. Niretzako okerrena da jaizetan. Uh-huh. Jaietan adibidez, ja, jendea dau alkolagaz eta orduan, niretzako da agobiantea. Mm-hmm. Ba, jende pilo bat dago, gainean gaur egun mugikorrekin beti dago argazki yeah. modua igual ateratzeko, ba, beti ja jendea un poco baitoan aurrut, eta arduan un poco ja gainean, bai, hemen argazki bat, eta igual hemen justo bere ahoa linto gaz, eta ba, boso moduen, eta arduan, no pues, hau ez zinda. Bai. Arduan, bueno, momentu horretan bai txarto pasatzen naiz. Aipatu oso gauza bat eta horren inguruan ere galdetu nahi nizun. Ze claro, gaur egun argazkiak, sare sozialak, ez bai. Da eta nola da posible ana urrutia ja. Ez izatea, ez Instagramik, ez Twitterrik, ez SB. Zergaitik? Zara librea naiz. Ba bai. Ez aizu gustatzen mundu hori. Ez dakit no librea sentitzen naiz, eta orduan niretzako Instagram edo Twitter atadura moduan ikusten dut, uh-huh. alde batetik. Beste aldean, oso ondo dau, igual ez dakit zure proiektzioa edo bai. Lantzeko, edo beste helburuak igual lortzeko, baina nire kasuan ez da momentua. Eta gainen nire momentua gauzako hori igual egiteko ja pasatu da. Ni ja beste bidean nau, ja. Juan ez. Bai. Aizu, Aitona Athleticen aritutakoa da? Zer? Zure aitite, Athleticen ibilitakoa bai, da? Bai, Federico Urrutia, bai. Baina, klaro, bai. Zu ez zinen jaio, momentu horretan, es. Baina familian nola bai, bizi izan da hori? Bueno, atletizaleak brutalak. Eta etxean badago argazki pilo bat, hormetan, eta aitzitze ba, Federico. Eta gainean, bueno, nire bosne bai futbolzaleak dire, eta atleti da ba, sakratua. Nire etxean sakratua izan da. Hori izan zen, okerrez banago, duela un urte baino gehiago, ez edo? Bai. Mila behatzen da, amago estean edo? Eta hogeian. Hogeian. Eta gero direktibo zen, be bai, eta bai. Erduan etxean Athletic pisu handia, izan da, bai. Lehenago kontatu dizkia zu, ezta? Implikada, Planeta Azul, beste lan mota batzu dira, eguraldiaz aparte. Mm. Zuri gustatzen zaizu kalera irtetea beste lan mota bat egitea? Bai. Erregistroa aldatzea beti ondo dau. Ondo dago, eta esperientzia oso nahi izan da, eta gogorra da, bai. Uh-huh. Platoa oso erosoa da. Oso erosoa da, bai, batez ere neguan, ez da? Platoa oso erosoa da. Kalean, zu badakizu, ba, kalea gogorra da, gainean hori, neguan edo, no, gainean. Baina, bueno, beste lamota da eta polita da. Eta gainean hori, kalean ba, jendeekin egoteko ondo dago. Uh-huh. Eta orduan, bai. Baina, bueno, oain adibidez ja, ez dakit, ba,
kalean egoteko igual energia gehiago behar duzu, eta orduan igual ni momentu hontan dago lasaiago. Bai, bai. Eta zentzu horretan, lana aipatuta beti ere, zuk sentitzen duzu zerbait faltan daukazula egiteko edo gustatuko litzaizukena egitea? Ba, kirolak. Bai? Benetan. Bai. Kirolak adibidez asko gustatzen zaizkitea, pentsatu dut zergatik. Kirolak aurkestea edo redaktore izatea? Aurkestea edo redaktorea, bai. Asko gustatzen zaik kirola eta bai, pentsatzen dut zergatik, ez? Eta surfean... Zureki, bikote. Ba, bikote, egin genezake, eh? edo papera galdatu, Ni egun batean hor eguraldea orkestu. Zuk eguraldea orkestu zen. Bai. Guk egin behar dugun lan edo erregistro aldaketa mota horiek egin behar diala uste dut. Bestela hor toki berean bazaude, une oro, horrek hiltzen zaitu uste dut. Ez dakit bat zatozen erekin. Gauzak aldatu behar dira, erregistro aldaketa, lan mota ezberdinak egin, jende ezberdina ezagutu, zebestela. Bai. Surfa aipatuta, eta surfaren inguruko proiektu audiovisualik, ez dozu inoiz pentsatu horretan? Surfin Euskadi aurkeztu nun orain dela, ez dakit, 15 edo 10 urte, Zuberoa Andresekin, bera zuzendaria zen, eta, bueno, surfa, ez dakit zergaitik ez, baina surfa tiron handia deko. Ta posiblea da egitea programa. Geroz eta gehiago. Bai, eta gaina hain Euskal Herrian bada osaletasuna handia. Eta gaina dekogu Nadia Erostarbe adibidez da, gure promesa momentu honetan, bada o neskak, gazteak eta mutile bebai oso onak. Eta, bueno, zergaitik ez. Bakit. Bate daki. Non ikusten duzu zure burua ez oso epe luzera? Non ikusten da? Nire burua? Bai. Ez oso epe luzera, alegia, mendik eta bost urtera. Nire burue? Bai. Zer egiten? Gauza bera egiten eguraldi orkesten? Ba, bost urte, ba, yoga irakaslea, izango naz. Adibidez? Izango zara, ikasten ari zara yoga irakaslea izateko? Bai, hori da. Ordan, bost urte barru yoga irakaslea izango naz, hori fijo, eta surfak ikastaroak bebai, moten, adibidez. Bai. Eta emakumeekin empoderamientoa, esaten, hori nola esaten da euskeraz, empoderamiento, baina, bueno, lan egingo dut emakumeekin. Emakumea kirola. Emakumea kirola eta yoga. Eta berdintasuna. Berdintasuna. Bilatze aldera, ez? Bai, bai, dana... Dana ustartuta. Bai. Ez da plantxarra, Ana? Ez da plantxarra. Baina zaila izango da, ez pentsa. Bueno, a ber. Ba, ez dakit zerbait gehiago esateko gogoarekin gelditu zara. Denbora... Ez, gustora egon naz. Agortzen ari zaigu, eta... Oso gustora egon naz, eta eskerrik asko. Zuri. Niretzako oso importantea da euskaraz elkarrizketa bat egitea da, niretzako da erronka. Erronka bezala, klaro, izango da. Zure bizimodua erdalduna da? Bai. Bai. Horain, hori, kampaina, bueno, belarri prese nintzen, eta, bueno, ja ohitura batzuk aldatu ditut. Eta, bueno, ja lehenengo hitza normalen da euskaraz. Eta, orduan, bueno, ondo. Bai, ze horrek asko esan nahi du. Zuk euskaraz ja botatzen mahu zuen da biziko hitza. Gainontzeko botako dizugu euskaraz. Ba, saiatu zaitez gogor, eh? Bale. Anke badakit, horrela izako gala. Etorriko zara nire etzera Zentro Amerikan. Bai, gombidatzen ma nauzu guztora asko joango gara. Ni eta hemen gauden danak, eh? Oso, no. Perfecto. Eskerrik asko, Ana. Eskerrik asko zuri, guapa.